Berriatuako Mendibarren pilotalekuan jokatu dira gaur Xisterak antolatutako nesken bigarren topaketak. Bertan, jatorri ezberdineko 40 neskek parte hartu dute. Euskal Autonomia Erkidegoko 3 probintzietatik, iparraldetik eta Bartzelonatik heldu dira aurtengoan neskak. Goizeko lehen ordutik hasi dira neskak jolasean. Gorputzak, kanpoko hotzari aurre egiteko berotze ariketak eginaz. Jolas hauetan, pilotalekuan zehar ipini diren jolas ezberdinak izan dituzte. Besteak beste, boloak, diana, saskia eta bar. Jarraian, 3 kinela jokatu dira, lehenik txikienak, ondoren gazteak eta azkenik helduak. Lehen 2 kineletan 6 bikote aritu dira, eta azkenengoan 5. Guztira, 34 neskek jokatu dute kineletan, baina beste 10 bat izan dira jolasetan parte hartu dutenak. Horren bestez, 40tik gora neska aritu dira gaurkoan. Pilotalekuko jatetxean bazkaldu ondoren, arratsaldean zestapuntaren ikuskizunak jarraitu du, eta gidoi berarekin aritu dira. Jolasak lehendabizi eta ondoren kinelak izan dituzte. Kasu honetan lehenik senior mailakoak aritu dira, gero txikiak eta azkenik gazteenak. Egunaren balorazioa egin du Izaro Arbek, bera da, pilotaria izateaz gain, Xistera proiektuko sustapeneko arduraduna. Oso gustora ez, ikusiot jenti ilusioa eta nire hoentzat oso pozik. Ikuste bat ondo geixarako gogura. Azkenien jolasen txartez lortu hasi berri zei aukera bat emotia, gero animaudiek inileta be, orduan emaitza oso positiba. Azkenien lortu 40 bat pertsona alkartu, ikusten da gainera ez dela pena alkartu, aurreko urten nintzen, aurten bebai, jarraipena daukela eta oso gustura. Europe oso gustura, prest handik gauzak antolatzeko eta nik uste dut jarraitzuko zorizontzeko da ez, beritxuk egin daben biherra, Xisterak urte osoen egin dabena da gurasoen implikazioa oso nahi izaten da pozik. Eta hirugarrengoa bai ongo da? Hirugarrena, laugarrena jarraitzuko da.